Omenaldiaren ikasiko gineke, beraz, mesedez, obildu guztiak pasa daitezela hemen Elizondotik frontoira bidean egin dugun arku, zapi, azpi horietatik mesedez. Pasa daitezela bai Etxeberrieta, Karrika, Goiburu, Buruntza, Santa Cruz eta Kale Txikiko jai batzordeetako ordezkariak mesedez. Herriko beste jai batzorde guztiak omendu nahi ditugu eta horretarako testu txiki bat presentatu dugu nolabait guztiak gogorarazi nahian. 8 festa ditu Andoainek, 8. Eta horietatik Santa Cruzak, San Juanak, Kale Txiki, Karrika, Etxeberrieta, Goiburu, Buruntza eta Sorabilakoak auzotarrek bultzatutakoak dira. Auzotarrentzat, andoaindarrentzat eta munduko gainerako biztanleentzat eginak. San Juan jaiak ere, uda langileek dinamizatu arren, auzotako herritarrek eta herriko elkartek aberasten dutela gogoratu behar dugu. 7 auzo festa guzti horiek, txikiak izan arren aurrekontuetan, Andoain eta bere baztarrak kolorez margotzen dituzte denen artean. Makina bat ekitaldi era guztietakoak, kolore guztietakoak, gustu guztietara egokitutakoak antolatzen dituzte. Haurrentzat, gazteentzat, helduentzat, adin nagusikoentzat, auzotarrek antolatutakoak eta auzotarrentzat eta andoaindar guztientzat pentsatzen direnak. Maiatzaren batean, Santa Cruzekin batera hasten da andoaindarron peregrinazioa festaz festa. Udaberriko lehenengo eguzki izpie goxoekin batera, neguko jantzia gainetik entzera gonbidatzen gaitu. Bixente Huiziren omenezko lasterketak, oinak eta danborrak besoak astintzera bultzatzen gaituzte egunez. Eta gauez berriz, urteko lehenengo kale giroko parrandetan murgiltzera. San Juan festa patronalak datoz ondoren, andoaindar guztiona, auzo guztiontzako andoaindarrok egindakoa. Nor bere auzotik abiatuta, suaren inguruan biltzeko aukera ematen zaigu. Erre ditzagun urteko neke, amorru eta burua usteak modu simbolikoan. Kale Txikiko San Pedroak datozkigu ia denbora berean. Festa horiek ederki erakutsi digute esate baterako, auzoko bi elkarte apostuan elkarren kontra jartzea nahikoa dela munduko festarik ikusgarriena lortzeko. Bertakoak egindakoak, bertakoentzat eta mundukoentzat. Karrikakoen txanda dator segidan. Buruko eta gorputzeko lortzak astindu eta desparpajo herrikoia nagusitzen da eszenarioan, munduko playbackerik desmadratuenean. Etxeberritakoak saninaziotan datozkigu ondoren ate joka. Parranda eta eskerronekoa izatea uztar litezke eskerronekoak norekin eta handengo historian izan diren kirolaririk handienekin. Kabrejas atleta, Izagirre eta Gantzarain ziklistak, Garzia futbol jokalaria, horiek txaloak emanez jartzen gaituzte egunez. Eta zudurtaren bat edo, festa kalaitasunez gozatzera, iluna barraian aurrera. Goiburu eta Buruntzakoak datoz geroxeago abuztuan zehar. Euskal kulturaren aisialdian, oraingoz, orain asko ez dela arte nagusi izan den erromeriari eusten diote eufaka, modu duinean. Hori bai, aurretik,
gure geografian nagusi diren aldapari pikoenak eta malkartxoenak ere gizakiak korrika garaitu ditzakela gogorarazten digute. Eta Sorabilarekin amaitzen da Andoaingo peregrinazio berezi hau. Alegia, auzo jaien eskutik, kultura, herrikirolak, ohiturak, haurjokoak, bazkari eta afari herrikoiak, musika, dantza eta festan hasten dituen ibilaldi ezin zoragarri eta biziagoa burutzen dugula. Guinness liburuan, zenbakien atalean, gu aipatutakoak izateko motibonekoak ditugu. Festa gehien dituen herria delako, edo ekitaldi gehien antolatzen dituen herritarrak geralako. Lasterketa gehien ditugulako. Nola nahi ere, Guinness liburuan, baitasunaren atalean beharko genuke egon. Izan ere, bere auzoa maite dutenak, zuek maite duzuen bezala, Andoain maite baitugu. Auzoari, bizitza kulturala, auspoa ematen dionak, Andoain herriaren bihotza auspatzen baitu eta Andoain aberasten baitu azken batean. Herri baten bizitasuna, aberastasuna gu behintzat ez dugu nertu nahi daukan industriaren arabera edo herritarren errenta per capitaren arabera. Baizik eta bere sustraitatik abiatuta, herritarrengana eta mundura zabaltzen duen bizi kulturalarengatik. Eta itotu behar dugu, aberastasun hori neurtzeko daukagun termometroaren orratza sutan jartzen dutenak auzoetako jaiak direla. Modu bolondresean, musutuk edo besan da, patriketatik dirua jarriz, orduta unertu ezin den izugarrizko dedikazioa eskainiz, diru eskasekin mirariak egiten dakizkizuen andoaindar horiei, maiz eskertxarrekoa den auzolan horretan bustitzen zareten jai batzordetako parte hartzaile orori, mila esker. Ordezkari bakoitzari, Sorabilatar jai batzordeak, zapia eta auzokide eta jai batzorde bakoitzari domina eta lore sorta bat eskainiko dio. Mesedez, Etxeberdasekoak, aurrera pauso bat. Andoaindar egutegiak hainbat egun ditu gorriz, beltz bakoitzean pentsatzen dugu, noiz gorrituko den berriz. Auzoko jaiak txikiak dira, entzun dugu mila aldiz, baina herria zer litzateke, auzoengatik ez balitz. Auzoak auzoek herri, herriak herrien auzo, giroa eta auzo bizitza egiten da pausoz pauso. Hau omenaldi xumea dugu, xumegia akaso, kide sentitzen zaituzteguta, gure eskerrona jaso. Beraz, esan bezala hemen gutxi batzuk gaude, jende gehiago dago, gure aurretik urte askoan lan egin dutenei ere eskatu nahi nieke txalo bat mesedez, eta ondorengoa etorriko dien guztiei, mila esker.